Arratsaldeon Errenteriako udal pelotalekutik, Fanderia izeneko pelotalekutik, Aspe enpresak emango dituen bi partido eskaintzeko asmoz etorri gara. Ona, lehen da bizikoan, Kapellan eta Galartza 6garrena ikusiko ditugu, Gerriko Gorriz, Galartza 5garrena eta Elkororen kontra. Eta ondoren, estelar nagusian, Irujo eta Koñi 3garrenak, Xalari eta Apeztegiari egingo diete aurre. Giro beroa hemen pelotalekuan, jendez gainezta izango da, 500 lagun elkartu dira Josean, atzo bertan agortu zituzten sarrera guztiak, baina bestelan ikuste asko zure jende gehiago etorriko zela gaur partidua ikustera. Arratsaldeon Josean. Arratsaldeon bai, Inigo, eguna proposak izatetu baina festa, geho gainetik frontoian inaugurazioa, oso frontoi politi indie, argile, bildue, goxoa, eta beharrezkona pelotan jokatzeko ona alamateik gaina, lurrekin asmatu alamateik, pixkana aurreko honetan gutxixo ibiltzen dek, baina jarriko dek. Baina oso lur hona ukela ematen dik eta pelotako oso hona dela, beharrezko nabidek. Eta partiu bikaine jarrizkie. Estela raundi bat, Irujok eta Apeztegia jokatuko ie, Xala eta Fernando Goñin aurka eta aurreneko partidu estelar bat emailekoa dek. Galartza 5garrena eta Aitor Elkoro jokatuko ie, Kapellan eta Galartza 6garrenan aurka. Joan den urteko otsailean inauguratu zuten Fanderia pelotaleku hau. Urte terdi beraz martxan jarri zutela. Orduan asegartzeko pelotariak izan zituzten hemen Errenterian, gaur Aspekoak etorri dira. Astera doa lehen da biziko partidua. Sakea Kapellanek aterako du. 18 tantora izango da. Ondo gurutzatu. Aso Aitor Elkorok. Zabalera Kapellanek. Elkoro. Xavier Galartza. Oso goian darabilte pelota. Elkoro. Kapellan. Galartza 6garrenak atzera. Ondo Kapellan, pelota txokoan utziz, Galartzak jaso. Errematerako 2garren aukera Errioxarrak. Galartza kontrara soan pelota atzera. Araibartarra ezkerrez jarri da 5garren kuadroan, asko zabaldu pelota. Aiduen egiteko aukera. Zazpien Aide sartu beharko du Galartza 6garrenak, Sotamanoz, pelota ondo moztu. Elkoro. Bizita indarren hasitxu gaurrengo tantotik. Ondo behotuta. Ia horrelariak izan dute tanto egiten saiatzeko aukera. Orain Galartzak pelota moztu, ondo Xavier Galartza, arroegia deja da, Kapellanentzat aukera orain. Xavier Galartza. Aztertu egin zaio pelota. Kapellan, bikaina. Izkutatzea pelota. Borrokatua, ondo landutakoa lehen da biziko tantua eta bukaera ederrekoa. Ez du sarritan hain ondo gurutzatzen Miguel Kapellanek, baina oraingoan bete-betean asmatu du. Eta lehen da biziko txaloak oraintxe entzun ditugu Errenteriako Fanderia pelotalekuan. Kapellan
Balotelea lauterdian. Ondo eraman du Aitor Elkorok. Galartza. Elkoro. Galartza 6garrena. 2garrena orain. Elkoro. Ondo arrotu du Aitor Elkorok. Enrique Galartza. Oso bikain gurutzatu dio Ezkerrez Kapellanek. 2-0koa, lehengoa Aidez, orain Botera, baina biak Ezkerrez bikain gurutzatuta. Eta pelota txarra izain dion, hor oso ondo moztu dik, Galartzak. Lau terdia, eta hortik besa gainatu, eta ziztu ikeragarri mantzio gaina, Hasiera ona. Eta markature, bai. Hasiera ona eman dio partiduari Miguel Kapellanek. Iristen ari da oraindik. Pelota lekura betekara Galanta hartuko du gaur. Hora joan gotu zaio, bai. Hirugarrena Sakez egin du. Kapellanek berak. Hogeita 17 urte ditu Aitor Elkorok. Metro eta larogeita 7 zentimetro eta larogeita 11 kilo da Elgetarra. Eskubi zenman egin nahi izan dio pelotari. Goiko txapatik gora joan zaio. 3 eta huts. Ezkerrez jaso du oraingoa. Xabier Galartzak atzera. Lemoarrak indartsu. Oraingoan gehiago jetxi du. Ezkerrez Elkoro. Kapellan. Aidez oso urrutitik. Galartzak jaso zabaletik. Beste askotan erremate ugari behar izaten ditu bat zuzen gurutzatzeko, baina gaur saiatu dan guztiak oso ondo gurutzatu ditu ezkerraldetik eskuin aldera. Elkoro. Dirua gorri kantatzen ari dira artekariak. Kapellan. Baina urdin atean sinale, iruta utxen adituk. Gorri kantatzen baina urdin ateaek. Kapellan goiti bera. Oraingoa kanpora mantzaio. Baina aukera honatzi, baina oso ondo gurutzatu da indarzu, baina eskubiko arraston gainera juntzaio. Pelota aldatu egingo dute Enrique Galartzak eta Aitor Elkorok. Beti izan da pelotari alaia erasokorra Miguel Kapellan. Eta ezke ordea beti erremateak ondo atera izan. Baina gaur, hasiera benitein. Bikaina eman dio partiduari. Azkeneko ezkera idea kanpora joan baldin bazaio ere. Bat eta 3. Lehen da biziko sake egiteko aukera izango du Enrique Galartzak.
bere gustoko pelotarekin. Xabier Galartzak darabil eskuetan pelota. Enrikeri eman eta badoa Galartza bosgarrena sakera. Botarekin ez du asmatu, aire sartu da Kapellan, El Coro. Galartza 6garrena, El Coro. Kapellan ezkera idez, txokoan pelota ondo utziz, 4-1, orain artekoak lutzatu egin dizkio, hau txokoan lutzatu du. Inspiratuta etorri da Kapellan, Galartzari galdetu egin dio, ea eurena berriro aterako duten, baiet esan dio Galartzak, lehen da bizi erabili duten pelotarekin ekingo diotela 4garrena batu ondoren 4-1. Gogora ezagun partidua 18 dela gaur. Eunda bi pelotakada jo dituzte orain arte, gehien El Corok, ondoren Galartza 6garrenak, gutxiago sartu dira aurrelariak. 21garrena oraintxe jo du Kapellanek eta 14 besterik ez, Galartza 5garrenak. Xabier Galartzak atzeratu. Kapellanen gantxoa eta 5garren tantoa, zoragarria. Hasiera ikusgarri eman ziotu Kapellanek, normalen tanto bukatzea kosta egizaiok askota sartzen dut, baina gurutzatzea eta zehatzea, izkutatzea kosta egizaiok eta hasiera ikeragarri eman ziok. Agintzen nahi dituk, aukera gehizaten nahi dek, El Coro ezinken duze bide pelota, esan nahi dik, pelota gehina El Coro joi, gutxina Galartzak, 14 bakarri izkik, horrek esan nahi izaten dit, baina bea bukatzen nahi dek. Bukatzen gaina dotore, harri-garri. Enrique Galartzak joditu 14 pelotak da, Xabierrek 34. Aire sartu da Galartza, Zabalera nahita bota du, ez dakit izote duen atxiki egin, kanpora joan zaio nolaren nahi ere. Ultza egin duela, iruditu zain niri. Baina kanpora joan zaio, 6-1. Irua urdin atera baldin bada, aldea azkar, eta harin egin dute gorriek. Miguel Kapellan. Horrengoa ere ez dio kendu, baina gora atera da frontisetik eta ez du Kapellanek sartzerik izan. Galartza 6garrena, gozatu gabe erdian utzi du pelota. El Coro. Enrique. Lagundu beharko dio Aitor El Corori, tantoak menderatzeko, orain sotamanoz sartu da Xabier, graba pixka bat egingo zion agian El Corok, baina berari egin dio ies eskuetatik. El Corori agintzea kosta egingo zaio Josean eta Enrikek aurretik badoka zartakoa eta behar bada lagundu egin beharko ziok. Bai, atea hori iruko adroti lautardia eta aldiben beha sartu, partidu gorrimo aldatzeko eta beha pelota onartzeko. Aitorrek galdu gutxi iten di, baina kentzeare kosta egizaiok ezkerrez orduan bai, baina eskubikin da dezente zehatzeik ezinken duz ibiltzen dek eta etze, goain Aitorre eskatzeik lehengoa. Araintxe 5garren kuadrora jetxi. Enrique Galartzak tantoa lortu du, 2 jarraian pelota atzera botata. Ez da bat ere fina ditu Xabier Galartza.
ikusgarriagoak orain arte gorriek egindakoak, baina denek berdin balio dute. 3 eta 6ra hurbildu dira Galartza, Bosgarrena eta Elkoro. Enrique Galartzaren sakea, aire sartu da Kapellan, Enriqueren dejada txokoan, iritsi Miguel Kapellan. Elkoro. Kapellan aide sartu da lautik. Galartza Bosgarrenak moztu. Elkoro. Aztertu egin zaio Xavier Galartzari. Enrique berriro jokoan, pelota atzeratuz. Ezkerraria ez eztu asmatu, Kapellanek botera ezkerrez zabaldu. Xavier Galartzari utzi. Atzera joan da Aitor Elkoro. Xavier. Ondo kendu dio Elkoro Kapellani. Kapellan. Oso urrutitik goiti bera ezkerrez. Boleaz orain. Antzo bikaina hau ere. Dotorea. Haze partiu hasiera induna Kapellanek, Zazpitan izki eta 6 beak indako. Eta zein baino, zein ikusgarria guan gainera denak. Deneti, guain ezkerrantxo urrutiti, baino asko behartu dik, eta hor pelota gurutzetu, bolea sartu eta txapa gainen, dotore utzidik. Zazpi eta 3. Lehen da biziko partidua du pelota leku honetan, jakina, beste guztientzat ere estrainekoa izango da. Inoiz etorri gabeak baitziren errenteriko pelota leku berri honetara. Baina neurriak ondo hartu dizkio Kapellanek. Enrique Galartza bolea sartu. Xavier entza pelota egokia laugarren kuadroan, errebotean jarriko du. Aitor Elkorok ezkerra nola edo ala sartu du. Kapellan. Elkoro. Xavier Galartza. Aitor Elkoro. Xavier. Motz geratu zaio, ondo iritsira Lemoarra. Elkorok bildu. Xavier Galartzak ondo baztertu du. Kapellan entzat aukera aurrean. Zabaletik ondo erantzun dio Enrique Galartzak. Arai Bertarrak atzeratuko du orain bostetik. Xavier behartuz. Aztertu egin zaio gero aurrelari Nafarrari eta berak aldu du. Xapara, bai, amintzen nahi duen, baina dena ateatzen nahi zaio gorri eta gainetik suerte pixkate, bai, oain gomezela xe. Pelota zailek eraman dakeo, arrebotetik Elkorok eraman dik pelota bat. Eta oain agintzen, eta hor ezkerpate jantzi zaiok eta txapara juntzaiok gaur. Garri daude Kapellan eta Galartza 6garrena. Ragoska Banajo eta berriro kantxan dira partiduari ekiteko. 8 tantotik 7 Miguel Kapellanek egin ditu aurrean. Ezkerraidez 4 eta bestea boleaz txokoan.
Kapellan. Boleaz berriro sartzen saiatu. Bigarrena. Bai, ez da Enrikeren golperik onena bolea. 9 eta 3. 3 sake sartu dizkio Kapellanek. Eta horietatik bitan airez sartu da, bolea sartu da Enrique Galartza. Lan erdiak egin dituzte gorriek, Kapellanek eta Xabier Galartzak. Elkorok ezkerrez eraman du Xabier Galartza, pelota gozatu gabe. Atzera Bizkaitarrak orain. Berriro Xabier Galartza. Elkoro. Pelota arrotuz eta baztertuz. Gaiztoa, teadik. Enrique. Bildu Xabier Galartzak. Elkoro. Galartza oso atzera etorri da, Enrique. Ez zuen goiko txapa oso urruti, baina barruan izan da. Kapellan. Elkoro. Kapellan, bostetik. Enrique Galartzak zabalean utzi, Kapellan. Enrique, eskatu Xabierrek. Ondo atzeratu du. Kanpo lapango zaio. Gutxio ditu gaur eta gainera suerteare gutxio zebilkie. Gainera eskarpa eta jantzi zaio. Eskar bikaina galtoa ditorre, baina hor behaz puntekin eramatea jundanen gehitxo irikidik. 10 eta 3. Saiatu da azken unean zerrekitu bat aurkitzen pelota eta Ormaren artean, behaz muturrak sartu bai, baina kanpora joan zaio Elgetako atzelari veteranoari. Urrengo partiduko apustua egin nahi baldin badezue, telefonoz otsegin 806-517-9 zenbakira edo mezua bidali 7-7-1 gorri edo urdin asmatu behar duzue. Asmatzaileen artean zozketa egin eta horietako batek 300 euroko saria jasoko du. Urrengo partidua, 3 joketa pestegiak jokatuko dute Xarla eta Elkororen kontra. Oain hone dena ondo ateatzen nahi zitzaidan dugu oso urrutitik, lautarditik, baina hor besagain irikidik eta kanpo juntzaio. Oain indazu irikitako, baina oso urrutitik, hor lautarditik. Beste pelota bat ateratzeko asmoa dute Enrique Galartzak eta Aitor Elkorok. Pelota berria da eta Kapellani eman diote aproba egin dezaten. 8 egin ditu Kapellanek eta 2 Galartza boskarrenak galdutakoak, 2 aurrelari gorriak eta bana Galartza boskarrenak eta Aitor Elkorok. 4 eta 10, orain arte gehiago dira gorriak, baina denbora badute urdinek markagailua iraultzeko ere ahal izan ezkero. Asko atzeratu du sakea Enrique Galartzak, ondo jaso du Xabierrek, Enrique atzera. Airez ez du asmatu, Kapellani ahoko zuluan utzi dio pelota, Eutsi Elkorok, Kapellan ezker Airez,
Galartzak jaso Eskubiz, bolea zorain Miguel Kapellan. Ondo makurtu da Aitor Elkoro. Eta orain utz Kapellanek. Pelota zalek eskertu dute Miguel Kapellaren ausardia, denetarik egin nahi izan du jokaldi honetan, ez du tanto urruti izan, baina azkenean berak bota du. Oso behetik, hasiek segun uzten eta ez da frontixa iritsi behin. Baina ondo muitu du gaina, eta pelota zalek guztua zedek behetik. Enrique Galartzaren sakea. Eskubia sartu du Ormanen kontra Xabier Galartzak. Atzera Enrikek, indartsu, atzeratu du. Kapellan, oraingoa ere ikaragarria. Ikaragarria asmatzen ari da Miguel Kapellan. Gurutzatzen eta baita abiadura eragiten. Oso bizi, oso ondo gurutzatutako gantxoak sartzen ari da. Bederatzi tanto egin ditu. Dirusake eta 6 erremate. Amaika eta 5 oso gustora pelotazaleak Errioxarra ematen ari den erakustaldiarekin. Bai, gehiago izanagatik urdinek galtzen ez ditu gai. Indako tanto dituk eta partidue gorrik eta emozio falta izanagatik gorrik oso ondo jokatzen ditu eta Kapellan baide partidua usten. Eta gauz, harrigarri egiten. Otamanoz deja dantzeko batxokoan, aso Enrique Galartzak, Xabier. Ezkerrez, Elkoro atzera. Xabier Galartzak ondo gurutzatu du. Adoa Kapellan, oraingoa erdira atera zaio. Eskubiz eraman behar izan du Elkorok, Xabierrentzat pelota ona. Hala nun jarri duen. Badi lekue. Eta era, mala Aitorrek baino. Kapellanek moztu. Hau txarra bazen 12garrena. Pelota txokoan ondo moztuta lortu du Miguel Kapellanek. Mugitu arazi egin dute Aitor Elkoro, lehen da bizi antxaren erdira etorri behar izan du, gero oso atzera, ezkerrez ondo eraman du. Pelota hori moztu diotenean ere, berak zaindu behar izan du txokoa. Eta asko baztertu zaio. Kapellanek eta Galartza 6garrenak, 12, Galartza 5garrenak eta Elkorok 5. Lehen ere zazpitantoko alde izan dute. 10 eta 3koan. Eta berriro arte hori lortu dute. Txake txarra izango da Aitorrentzat, ondo iritsi da. Galartza 6garrenak atzeratu. Atzera Lemoarrak. Gozatzen ari da azken tantoetan. Erdira moztu orain Kapellenek. Zabalera gero. Eskubiz txokoan moztu. Galartza 5garrenak atzera. Huts egindakoa, baina barruan sartu zaio Xabier Galartzari. Kapellan. Hortxe dute agintzen hasteko aukera urdinek. Ondo Enrique Galartza. Otamanoz baita Xabier ere. Elkoro. Eskatu Aitorrek. Kapellan. Xabier Galartza. Kapellan ezkerra idez. Xabier Galartza.
Elkorok bildu pelota ezkerrez Xabierrek indartsu atzera. Agintzen aire garbi-garbi, asko zegelu golpe fresko okin eta asko zen min gehiu iten aidek. Aitorre aide pelotan baino. Etzeok, muela gaztu dauta. Ezker Ormaren kontra gelditu zaio pelota oraingoan Kapellani. Ez du asmatu eta 6. egin dute Enrique Galartzak eta Elkorok. Pixka da zita zabilek eta baino pelota etzi daukerakoa. Ezkerpa eten sartzei joan pelota sartuek eta baino ia gehin ateatzen ari zaio. Dena ia gehintxuna ondo ateatzen eta asko sartzen airek eta bain kontan aukera ona etzin eta pelota atzela usteko hauen eta beha sartuek eta galdu indik. Ia ordu erdia bete da, partidu hasi denetik, oraindik ez dute esartzeko etenik egin pelotariek. 18 tantura da partidua. 6 gorriek, 12 urdinek oraingoz. 9 tanto lortu ditu Miguel Kapellanek, 4 huts egin ditu. Galartza boskarrenak 2 tanto. Eta falta bat. Garaiz daude oraindik, baina jokoa hobetu egin beharko dute urdinek. Partidua irabazi ahal izateko. Enrique Galartzaren sakea. Pelota gaiztoa da Xabierrentzat, ondo jaso du bizkaitarrak. Xabier Galartza. Huts orain Aitorrek. Pelota txarra asko izan izaiek, Oaine, holago pelotak eramatetuk, baina oaine pelota biurri eta txarra bintzat. Gozatzen ari da Xabier Galartza. Asko bastartu zaio azken unean Aitor Elkorori. Ez du jaso, 13-6 berriro 7 tantoko zulua markagailuan gorrien alde. Oso ondo gurutza dutako sakea, aso ezkerrez, Elkorok, Galartza 6. Eman dio berriro, asko ari da gozatzen Lemoako atzelaria. Gehienetan bere atzetik du Aitor Elkoro. Hau da Algetarra, Kapellan. Behartu du zikin bat lehen da biziko errematearekin Galartza boskarrena, orain erdian utzi Elkoro. Kapellan irutik. Atzera jo behar izan du Galartza boskarrenak. 6. orain 7 jarri. Enrique Galartzak hortxe du nagusitzen hasteko abagunea, aire sartu beharko Xabierrek eta ezin bildurrez sartu du eskua. 7. egin dute urdinek. Pelotoitan bile juten aidek, sotamano, hain gontanen ikuste leku ebazula. Ia 4. bazin, 4. 5. 2 galdu izkik, hau 2. galdu duna, nolexe, sotamanoz. Eta atzea gain bazun nik uste leku izango zula. Ikara pixka batekin hartu du gainera eskua. Eta horrek ez dio eskorik lagundu. 7 eta 13.
Enrique Galartza. Asa izan da. Aziduko lehen da bizikoa. Sakeari zuku gutxi ateratzen ari zaio, sakeari berari, baizik eta tanto egin eta pelota aldatzeari, banaka ari dira tantoak egiten urdinak. Eta horrela zail izango da aldean murriztea. Enrique Galartzaren bigarren sakea. Kapellan txartuko da boleaz. Atzera Enrikek. Elkoro. Xavier Galartza. Kontrakantxera atera da. Aitor Elkoro pelota gurutzatzeko. Enrique. Kapellan. Aitor Elkoro katzeratu. Xavier Galartzak baztertu. Enrique sartuko da. Boskarren kuadrotik pelota txapagainan moztu, Kapellanek atzera. Elkoro. Galartza indartsu. Atzelariak nor baino nor gehiago, berriro baztertu egin zaio Aitor Elkorori. 14-7. Eta ia mordoskatuk, horrezkerpak esaten Galartzai bat bai, goatzen hau bat bintzat, eta Aitorre 3 bat bai, 3-4 bat. Atzen aldetxo bat hartuko dute pelotariek, baita guk ere, iragarkiak ikusi entzun eta berehala izango gara berriro Errenteriako Fanderia pelotalekuan. Ez da aldaketari markagailuan, 14-7. Gorriak Jaun eta Jabe kantxan eta baita markagailuan ere. Xavier Galartza. Aixe ari da atzean Elkoro menderatzen. Eta horri etekin atera dio aurrean Kapellanek. Elkoro zabaletik. Ondo gurutzatu du pelota. Galartzak aidez gaur ez du asmatu, sartu da apurretan. Txapagainean bi tanto baditu Baraibartarrak, baina besterik ez. Atzean. Hortxe saiatu da aurrelari nafarra. Kapellan. Utzi Xavier Galartzari. Demorrak ez du pelota gozatu. Utzi Kapellanek eta ezkerrez orain Bizkaitarrak. Kapellan urrutitik. Galartza. Enrique Galartzak ezkerrez atzeratu. Xavier. Pauso batzuk atzera egin behar Aitor Elkorok. Ondo gurutzatu du Gipuzkoarrak. Hortxe doka Enrikek. Ipareta eta tanto. Ondo indakoa. Asko bilen urren antzeman zio, baina etzuan harrapatzeik. Errematirako aukera gutxi izan ditu Baraibartarrak. 3 aldiz ikusi dugu gantxoz sartzen. Ez
du asmatu. Baina orain, botera. Toki honean harrapatu du pelota. Eta abiadura handiz bidali du efektu eta guzti bipar eta jende artera. 8:14. Lehiaketako zenbakia hortxe duzue, 8:06, 5-1-7-9-9, gorri edo urdin, estelarra jokatuko duten pelotarien artean, nortzuek irabaziko duten asmatu behar duzue. 7-1 zenbakia markatuta ere, mezu bidez, egin dezakezue apostua. Gogora dezagun estelarrean, irujoketa pestegiak jokatuko dutela, Xalaren eta Goñi Irugarnaren kontra. Galartzaren sakea, Kapellanena, gora jantzitekela ematen zuen, baina barruan izan da, atzera Elkorok. Erdi utxeginez txapagaina gelditu zaio pelota Enrique Galartzari, atzera orain, boleaz Xabier Galartza, Enriqueren aukera txapara joan zaio. Izan dit aukera harra, bain kontan, Galartzak. Erdi pelota txapaina eroitagokin agindurik, Kapellan iritsi, beha lurren gehituek, atzea jodik, asko behartudik. Galartza bolea zera mandik eta beha ikuntzaio txapara. Lehen da biziko pelota eskatu du Miguel Kapellanek. Antonik onenak arakintxe egin dizki joxan eta aspalditxo txaldu dine pixka bat eta behar bada. Ba, aspalditxon tanto egiztikin, Baina ala eta guztiz ere bikote gorrie erabat agintzen, oso ondo jogatzen. Eta markabailun aldeari eusten. Urdin egetzeko esate gaizki egin baina gaur behintzat gaur kontan asko gutxi hoitu, oain arte. Ezpai gauze asko aldatzen. 18 partidu gaina eta aldea undiedek. Kapellanen sakea. Errestoan Aitor Elkoro. Baztertu egin zaio Xabier Galartzari. Enrique. Indartsu zabaldu du ezkerret. Xabierrek eskatu eta atzeratu. Eta bakarra galdu du Lemoarrak eta asko ari da aztintzen. Enrique. Utzi Kapellanek. Enrique. Aidez ez da bat ere ondo sartu Enrique Galartza, bipareta ezkerrez, botorea. Ez iztunateana, ezkerpa eta jota nahitako indako bipa eta izan dut dudik etzeo, baina ziztue ikeragarri gateadik. Preso harrapatu du hor ezkerraldean Galartza, ezintzen bere aurretik gurutzatu eta hortxe. Ikain markatu eta jende artera bidali du pelota, 16-8. Bi besterik ez partidua irabazteko Kapellani eta Galartza 6. Miguel Kapellan. Zabalera orain txakea. Jokoan baztertu du Elkorok. Galartzari alde egin dio eskutik pelotak. Kanpora botatu, 17-8. Bakarra falta zaie gorriei. Txaloak entzungo ditu Miguel Kapellanek azken sakea egitera doanean. Erezu ditu gaurko txaloak. Onda bukatu nahiko du partidua, baina utzi egin dio Galartza 6. Elkoro
Kapelanen gantxoa erdi-erdira. Botera orain. Errioxarra bikain bukatu du partidua. 18 eta 8 irabazi dute berak eta Galarza 6garrenak. Eta Josean lehen erdi brometan esan dio, baina azken minutu tantoak ere berak egin dizkit aurreneko pelotarekin. Bai, hor bolara bat izan digatzen aldea tantu ezin bukatu zibiliana, baina alata guztiz partidu oso nahi indik. Ez tek partidu ona izan, partidu ona izateko laue jokatu behar izatu belako. Bikote gorrik oso ondo jokatu dik, atzelarik agindu indik eta Kapellanek bukatu. Da 18tatik 11 beha bukatu izkik, da partidu oso nahi indik Kapellanek eta baita Galarza 6garrenak. Hortxe dituzue datuak, ez 3 sartu ditu, bipareta eginez tanto bana dute, 6 egin ditu Aidez aurrelari gorriak, txapagainean moztuta 1 eta 2, guztira 11 egin ditu Errioxarrak, 3 Galarza 5garrenak eta galdutakoak 4 eta 3 bien artean. Atzelarien datuak ez dira esanguratsuak, Galarza 6garrenak ez duelako tantorik egin, baina iaia beti agindu du, bakarrak galdu du, eta beste atzelariak Aitor Elkorok 4 bota ditu guztira. Bukatu da beraz Errenteriako Fanderia pelotalekuan lehendabiziko partidua, atseden alditxo bat egin, eta berehala itzuliko gara estelar nagusiarekin.